Ekintzailetza gizarte ekonomian. Egiturazko arazo bat, batzuen ustez, kooperatiben eta gizarte ekonomiaren egiturazko arazo handia da beste batzuek. Berriz, arazo edo erronka estrategiko handia dela onartzen dute. Baina zalantzarik gabe, gizarte ekonomiako ekintzailetza funtsezko gaia da enpresa eredu horren etorkizunerako. Egia esan, askoz ere gutxiago dira kooperatibak eta gizarte ekonomiako enpresak kapital enpresak baino. Baita gizarte ekonomiak enpresa sare osoan duen pisu proportzionala kontuan hartzen badugu ere, erronka horrek esan nahi du. Joerari dagokionez, gizarte ekonomiak ekonomian duen pisu erlatiboa murrizteko joera duela. Hala ere, oro har, pisu erlatibo horrek belaunaldien arteko egonkortasun handia mantentzeko joera du, sektoreen eta herrialdeen arabera goranzko eta beheranzko aldaketak gertatu arren. Horrek esan nahi du, nahitaez, sektore horrek nolabait konpentsatu egiten duela kooperatiba enpresak eta gizarte ekonomiakoak gutxiago sortzea, jakina. Konpentsazio hori, gizarte ekonomiako enpresek denboran gehiago irautea da, hainbat faktorek laguntzen dute iraupen luzeago horretan. Eta, agian, funtsezkoa da. Enpresa eredu hori errotik bereiztea, jardueratik espero diren enpresa onurako helburuei dagokienez. Hori guztia berariaz aztertuko dugu. Garrantzitsua da kontuan hartzea enpresa sustapen kopuru txikiaren egiturazko arazo horren eraginak oso modu desberdinean eragiten diola gizarte ekonomiari. Jarduera sektoreen eta kasu bakoitzean aipatzen ditugun kooperatiba modalitateen edo gizarte ekonomiaren modalitateen arabera. Historikoki gizarte ekonomian funtsezkoak izan diren sektore batzuetan, enpresa berrien sustapena ia desagertu eginda, Europan behintzat. Adibidez, kontsumo kooperatiben edo kreditu kooperatiben eremuan. Ikusiko dugunez, enpresa sustapenaren desagertze horren esanahia desberdina da sektore bakoitzerako. Kontsumo kooperatibetan, ziur asko, sektore horren epe luzeko gainbeherari erantzuten dio. Horrelako enpresak sortzeko pizgarri diferentziala ia desagertu delako. Aitzitik, kreditu kooperatiben eremuan, banku pribatu berririk ez sortzearen parekoa da arazoa. Sektore horren kontzentrazioaren eta erregulazio oligopolistikoaren ondorioz, laburbilduz. Enpresa kooperatibo edo gizarte ekonomiako enpresa berrien sorrera erlatibo txikiagoa izatea, sektore honen egiturazko arazoa dela kontuan hartuta, eta arrazoiak eta hartu beharreko neurriak aztertzearekin batera. Garrantzitsua da kontuan hartzea arazo estrukturala dela, gutxi gorabehera enpresa horiek denbora. Gehiago irauteagatik konpentsatua, eta bestetik, gizarte ekonomiaren jarduera sektoreetan eta modalitateetan erabat desberdin planteatzen den arazoa dela. Ekai Zenterren proiektua da honakoa, eskerrik asko zure arretagatik. Jarraitu gurekin.